Tolosaldeko Arraun Klubak lorpen historikoa lortu du. Lehenengo aldiz, Kontxako bandera lehiatzen ari da. Aurreko osteguneko sailkatze estropadan egindako lan honak, iraileko lehen bi igandeetan Kontxako estropada sonatuan lehiatzeko aukera eman dio taldeari. Lorpen hau traineruaren barruan nola bizi izan duten ezagutu nahi izan dugu. Horretarako taldeko hirukiderekin izan gara. Laian Izagirre patroiarekin eta Maider Zumete eta Ane Sánchez arraunlariekin. Ostegunan lortutakoa sinistu ezin da daude oraindik. Ostegunokoa oso garrantzitsu izan zen, ze gu sartzea joan ginen eta lortzea espeziala izan zen gutzat. Ze lehenengo urtea da eta horre otea sentsazio oso ona izan zen. Estropada generalen oso ona izan zen, ongi joan ginen, eta bukatutakoan ez ginen espero bai, baina itxeiten egon ginen emaitza eta esan ziuenen barrun ginen dela kriston poza eta sentsazio oso onak. Nik uste guendikan ez dela ez da asimilatu. Azkenen posibilidade gutxi genezkan sartzeko, baina okero genekan eta estropada hon bat ingenun eta azkere lortu genuen emaitzakin, lortu genuen sartzea eta guain asimilatzen egin. Nik uste bizi guztien goatuko deun unea izango ala, ze azkenen etxeko trainerua da eta lehenengo urtea da, dena gaztegea eta olako lorpen bat lortzea kristona. Igandean jokatu zen Kontxako banderaren lehen jardunaldia. Tolosaldea bigarren txandan aritu zen. Arraun lagunak Ibaik eta Kaikuren aurka. Tolosaldeko neskek ezin izan zuten gainerakoen erritmoa jarraitu, baina bizi izandakoa ez dute sekula ahaztuko. Emaitza ikusita ona izan zen berez, eta ez ziguen asko atea eta ez zen oso txarra izan. Estropada berez ona genuen, nahi genuen postun bat aurreatu edola, baina emaitza ona. Berezia izan zen, ze lortu genuen rampa urdinez betetzea eta jende pila bat juntzan guri animatzea eta azkenen ikustea zenbat jende daun honen atzetik, kriston sentsazio ona izan zen. Justo lehenengo igande hau pixkat urduri eta agobiatuta bezala joan ginala estropadan zehar, salidan pila bat denbora hon ginen geldik, eta urduritu inginan da ez genuen asko disfrutatu arraunkedaz, baina atea ginen rampan da ikusi genuen gure jendea eta kanpon pila bat disfrutatu genuen, da momentu horiekin horrek ez dizkibukentzen. Erlojupekotan asko zobetu ite dugu arraun, jutegea burukin guguren, eta oso guztuen genuen adibidez osteguneko estropada, eta gero tandan jartze genen agobiatu itegea edo gehiok kostatzen zaigu konzentratzea eta ez ginean guztua, baina oso estropada honen genuen. Orain, igandean jokatuko den bigarren jardunaldiari begira daude Tolosaldeko arraunlariak. Orain arte bezala edo gehiago gozatzeko asumarekin joango dira Donostiak uretara. Helburua da estropada hon bat itea, gure maila erakustea eta gero postua lortzeanakin guztua. Justo tanda eteko iguala da, tanda horretan nahitu geha, eta nik uste, igual postun bat aurre hartzea dakaula burukin da agobio gabe jute bagea. Kontxako lorpena historikoa baina ez da kasualitatea. Tolosaldeko neskek denboraldi bikaina egin dute, eta ligan laugarren postua lortu dute, tartean bandera bat irabaziz. Valorazio ona ite duz, azkenen lehenengo urtea da, esan duen bezala, eta gaztegea, eta betikan pixkanaka gora goaz. Oso ondo, gaina bandera bat lortu genuen, beste bandera batetik segundu batea gatu ginen, egia da Ibaien zala eta Urgorretan zala, baina saiatuko gea gure bertsio honena ematen Kontxan.